Bat, eta bat, eta bat, eta beste bat. Bi, gehi beste bat. Gehiketa da gaigintza, txirikordan dabiltzan harien euna sortzen dugun bat, eta bakar kolektiboak. Gaigintza da gehiketa kolektibo txirikordatua. Eungintzaren artea, eundarron mugimendua. Ari eta ari, ariak gurutzatuz bide gurutzetan. Ebakidura eta loturak ari fin edo lodien artean. Gorri, urdin eta zuriak. Bat eta bakoitza bere berea elkarri begira. Korapiloak, elkargune, bakoitza nor berea, nortasun bat eta bakar. Ari sendo eta ahul, ari zahar edo berri. Ez deusa bakarrik, eta osoa batera. Eun guztion artean euna. Eundegi bat kara, bakartasunak batuz, gurutzatu eta korapilatuz gabiltzan ari luze laburren eungile artizauak. Iste zein irekitze, korapilo, lotura eta askatzeak. Eskuaren tenkatze eta lasaialdiaren mugimendua gara. Euskararen eundegia. Garen geroaren eundegia. Zarra da euskararen eundegia. Arizari, ariak eta ariak batuz, ekinean aritu izan garen herritar eta euskaltzaleak iragana bezain bat gara oraina. Euskara dugunak bezain bat oraindik ez dutenak. Euskararen aldekotasunak hizkuntza ezberdinak ditu. Hiztun mota ezberdinak gara, eta guztiok osatzen dugu euskararen euna. Mugimenduan gabiltzanon euna. Euskararen aldeko ekinek, ehunka egun eta urtetan iraun dute, geldialdirik gabe, bidegile eta bidelagun ekintzaileei esker. Euskararen hurrengotaratzearen katebegigileak izan dira. Ezinbestean, euskarak bidegileak behar izan dituelako. Bidelagun nekaezinak, kolektiboa, ekintza eta taldetasuna osatu duten euskaltzaleak. Ametsa, jolasa eta saretzea egia bihurtu duten talde zein mugimendu eragileak gara eundegi honetako protagonista nagusiak. Bat eta bat, eta beste bat, bi eta bi, eta beste bat, baina bi edo bat, eta bat. Agian beste bat, edo agian bat eta erdi bat. Halere, euskarari emanak garen kolektiboaren marrazkia irteten den unean, ekina ahultzen ari da. Arien tenkatze eta lasatzea. Mugimendua bakantzen sumatzen dugu mundu globalaren erritmoetan. Ezina. Ekinari eutsi eta eman ezina. Korapilo handi samar bat eunean kateatuta. Tenkatze lanminbera sortzen duena eskuetan. Multzoaren ustearen ondoriozko ustea. Utsunea ageri da eunean. Marrazkiaren zulo txikia. Gizartearen ardura kolektiboa besterentzen ari den unean. Taldetasuna eta ekintzailetza gero eta urrunago suertatzen ari zaizkigu. Eta eunean bada zulo bat, bete ezin duguna. Eskua ekinera iristen ez den esleku hori agertzen da gure begietan. Bai, agertzen da hutsartea euskararen eunean. Eta gabiltza ekinean ari gurutzeak osatuz, korapiloak handitu eta lasaituz. Kolorez kolore, eundura osatuz. Ilaraz ilara, elkar gurutzatuz, elkar sendotuz, euskararen eun zulatua eder bilakatuz, gertu zein urrutiko begiratuan. Zuloa, ari etena eta nahastura ere bagarelako. Euskararen eundegian, baina ekina da jarraipena. Ekina da artez bizirautea, mugimendu soziala, erakunde publiko, elkarte, langile eta etxekoak. Euskararen aldeko mugimendua gara. Euskarari emanak eta euskarari esker ekinean nor izan nahi dugunak. Euskararen eundegia gara, garen geroaren eungailu etengabeak.
Euskararen egunean, ehungile garen erakunde publikoei eta gizarte eragilei eupada handi bat zor diegu. Geldialdirik gabeko bidea da euskararen indarberritzearen bizitza, eta ekinean gabiltzanon ardura elkarren aitortza eginez, gure erronka berriei erantzuteko baldintza berriak sortzea. Euskararen ehuntze ariketa guztion ardura da. Erakunde publiko ona eta gizarte eragile ona. Ekina ezinbestekoa da. Euskarak mugimendua behar du, bere-berea duen bizia mantendu eta geroz eta biziagoa izateko. Euskararen distirak aniztasunetik guztiok zipristindu gaitzan. Euskara guztiona da. Hemen gauden eta etorriko diren guztiona. Irabaz dezagun elkarrekin euskararen bidea.